30 urte inguru, Juan Mari, herri musikaren txokoak bere abentura hasi zuela, bide luze bat egin du geroztik, zabala, emankorra, bai? Eta, musikaren edo kulturaren ondare konserbazio horretan zer irudikatzen du soinueneak puntu hontan? Bai, 30 urte, konkretuki hor, Oiartzungo etxe hortan, Ergoinengo auzoan, hasi ginela materialak biltzen, fitxak egiten, eta proiektua norbaiteia gorputz hartzen hasi zela. Eta, badira 22 urte, publikorako bere ateak zabaldu zituela. Denbora honetan, gauza asko pasatu dira, bisitari asko pasatu dira, 11 taldek pasatu direla, eskoletako haurrak, musika eskolatakoak, musika zaleak, musika jotzen dutenak, batzetan kantatzen dutenak, jende asko pasatu da gure etxe hori ezagutzea. Beste alde batetik, guk ere ez dugu bakarrik bisita horiek izan ditugu ere ikertzaile eta musikak estudiatzen ari den zenbait jendeen bisita izan ditugu, bere proiektuak aurreratzea nahi zutela eta informazio bila gurea jo dutela. Gero beste alde batetik ere, hainbat publikazioak argitaratu ditugu denbora honetan, bai liburuetan, bai diskoetan, bai bideotan. Egia da ere, musika konserbaziorako importantea da jarraitzea transmisio zea horrekin, orduan guzti honetaz gain, herri musika eskola bat antolatu dugu, Oiartzun aldean, eta Oiartzun aldeko jendea eta kanpokoa ere gurea inguratu da, interesatua, bai erreperkusioan, bai albokan, bai dultzainan, bai txistun, bai txalapartan. Orduan, nik uste dut, hori irudikatzen duela, ez? Etxe bat nun ez da bakarrik gordetzen. Etxe bat nun jendeak gozatu ezake herri musikataz, ezagutu, bai gurea, bereziki, baina baita ere kanpokoa, eta nun musika egin nahi duen horrek badauka, herri musikarekin landu nahi duen horrek badauka, noa jo bere materialen bila, eta alde horretatik, pentsatzen dut, jarraituko dula herri musikaren txokoa, eta gurean erreferentziala dela bai musika zalentzat, bai musika egiten duten entzat ere bai. Hori da. Horrekin lotuta, oso lotuta irakaskuntza. Hor sumatu dut, nola musika eskola aipatu dezun, 40 urte inguru, zu irakasle, ni ikasle, ezagutuko nuela elkar, bai? Gaur egunean ni ere irakasle banaiz, baina zure ikasle izaten segitzen dut. Bueno, bide horretan, zuk beti irudikatu izan duzu irakaskuntza hori modu berezi batean. Horrek motivazio aldetikan, gero irakasle izaten ikasi dugunoi utzi digun arrastoa, hortaz esango zen iguke? Bai, gure eskolan, nire ibili nahi zen musika eskolan, zuek bakarrik ez zenuten ikasten. Nik beti esan dut, eskola hortan gehien ikasi duena ni izan naiz. Bai, hainbat ikasi dut. askotan entzun dugu hori, bai. Bai, hori importantea da. Denetan, zenbatetan ikusi dut zuen aldetik, zer nolako ekarpenak egiten zerituzten, eta aprotxatu egiten nuen hori, gorde bestei emateko. Orduan, herri musika eskola nik ulertzen dut beti modu horretan, hau da, ikasleak
etortzen dira ikastea, baina ez beraientzat. Hori beraiek eman behar dute ere bai. Osea, nik ikusten dut gainera horra katea, transmisioaren katea, nik kate begi bat naiz ez, eta zuek bestea izango zeate. Garbi adibidez. Nik ikusten dut nire burua, hori, izan naizela zuen erreferente bat ez. Baina nik gaur egun ikusten dut zuek beste askoren erreferente zeatela dagoeneko, ja. Eta toki batzutan ez hori bakarrik, toki batzutan ikusten dut, ja ez nagola lehenengo planoan, ni bigarren planoan nago, zuek lehenengo planoan zaudete hor, jende askorentzat, eta horrek poza handia ematen nahi, ez? Nola lortu dugu horren jarraipena, ez? Eta garbi dago, ez hori bakarrik. Gaur egun, zuk esan duzu nire ikasleak jarraitzen zatela izaten, ez? Nire iruditzen zait gaur egun nire askoz eta beste plano batean ikusten den nire burua. Iaia ikusten dut, hori, zuek zeatela motorra, tiatzen dezutenak, eta ni zuekin noa, eroso. Nik nire ekarpena egiten den momentu honetan ere, baina garbi dago, ni ez naizela hor momentu honetan gure proiektuen burua tiatzen dura. Bueno, zu garbi eukiko duzu, nik ez dakatain garbi. Bueno, transmisioa edo, ez, pixka bat horre ipatu duzu baita ere, generazioa, artekotasun hori. Zein puntutan uste duzu dagola, edo zein irudi ematen diozu gaur egunean kultura musikalaren ondorengotza edo transmisio horri, generazio berriei egin beharreko transmisio horri, edo egiten den transmisio horri. Gai potolo xamarra da. Oso. Bai. Ahozkotasuna aurreko garaietan sistema horrek funtzionatu du, baina sistema horrek funtzionatu du baldintza batzuk betetzen zielako. Adibidez, belaunaldien arteko harremana. Espazio importante horien partekatzea, adibidez, plaza, garri batean, plaza, izaten zen, espazio bat non, belaunaldi denakean elkartzen ziren. Zuzenean aurrek ikusten zuten gaztek, zer egiten zuten gaztek ikusten zuten, helduek zer egiten zuten, osea, hor, belaunaldien arteko espazio konpartitze horrek, o partekatze horrek, errazten zuen transmisioarena. Adibidez, kantatzen, ez egon kantatzeko, herri kanta horiek kantatzeko eskolarik, kalea zen, plaza zen, sukaldea zen, espazio horietan konpartitu egiten zen asko, eta harremana zuzena izaten zen. Gaur egun edozein herrin sartzen zehala eta kale hontan adinontakok, plaza hortan adinontakok, espazioak, eta ez hori bakarrik nahi gertatu zait, eta pentsatzen dezuei ere gertatuko zaizuela tarteka, sartzen zehala taberna batean nun ikusten duzu ez dela zurea. Aldin behar dezula hortik, ez? Eta transmisiorako beste hori behar da. Osea, harremanetan aritzea zailagoa da. Orduan, harremanetan ez balin bada, niri iruditzen zait, transmisiorako importantea dela nola hartzen duen eskoletan. Zuk lan egiten duzu eskola batean musika irakasle. Hor, nola landu hori, nola bete falta zaiguntzea hori, ez? Eta herri musika eskoletan ere, o musika eskoletan ere, importantea da hori, kontuan hartzea, lortu behar degula musika eskola barruan belaunaldiek nahastutzea, osea, elkarturik ateatzea kalera, elkarturik festetan parte hartzea, lortu behar dugu plaza batean dantza nahi diela, ez izatea bakarrik edo helduak
edo gazteak, edo aurrak. Lortu behar dugu plaza bat non, guztiek aritzen dira hor partekatzen espazioa. Eta orduan askoz eta errexago ematen da transmisioa. Hizkuntza unibertsalik bada, musikaren hizkuntza omen da unibertsalena. Zuk baduzu horren inguruan esatekorik, bai? Nik uste dut zure ikuspuntuak hor badituela horlako. Bai, unibertsala dela, ezin dukatu. Kultura orokorrean ere unibertsala da. Baina kultura barruan, musika, ez dira hitzak bezala, ez. Hitzak nola esaten da etxea, inglesez, o gazteleraz, edo ez da hori. Musikan harmonia dago, musikan erritmoa dago, musikan neurriak daude, eta kontzeptu guzti horiek unibertsala dira, erabat. Eta gainera esan behar dugu, ez dagoela munduan inongo musikarik, beste musikaren zerre ez dutenik, ez. Denek daude. Herri musika, beste guztia bezala, herri musika ez da gauza itxi bat, ez. Irikia dago gure herri musika hartuta. Gure herri musika hartzen dugu, eta ikusten dugu zenbat gauzetan, berdintxuk edo zenbat gauzak partekatzen dugu inguruko kulturekin. Izan ere, Jomari, herri musikaren jokoan hori ikusgai daukagu, ezta? Osea, atal guztietan unibertsaletik gurera eta guretikan unibertsalera ere zein tartestua, bai, ze ekarpen egiten dion batak besteari. Nola komplementatzen diren edo azken batean batak bestea egiten dula, ezta? Gureak unibertsala egiten dula eta izan da hori. Lehenengo bisita egiten dugun moduan, lehenengo vitrinatik hori azaltzen zaigu, eta hori izan da beti guretzat importantena. Lehenengo vitrinaren titulua da Danbolinterua, bertakoa eta unibertsala. Danbolinteruak mundu zabalean dabiltzate, Papantlako danbolintero horiek flauta eta danborra jotzen dutenak, edo Inglaterrakoak, edo Portugalgoak, edo Huelbakoak, edo unibertsalak. Hori bai. Hartzen duzu nola jotzen dute haiek, nola jotzen dute hauek. Zer lortzen duten bakoitzak bere soinu tresnekin, eta beste gauza dira. Hor da, nik esaten dudana, musika hizkuntza unibertsala. Egia da, nik entzuten balin badet, Kataluniako danbolinterua, berezia egiten zait, baina ulertzen dut. Andaluziakoa baita ere, Marageteriakoa ere bai, Extremadura ere bai, Inglaterrakoa nola ezpa. Baina Ameriketako indio horiek, behe flauta eta danbolinarekin hasten direnean, noski, erritmoak nolakoa diren gure antzekoak, eta baina nola hitz egiten dute tresnarekin, hizkuntza horiek bereziak dira. Eta niretzat benetan zaila izaten da hori ulertzea. Ze pasatzen da hemen esaldi hori esaten denean? Askotan, hor badago eurozentrismo edo pixka bat, ez? Hau da, Beethoven. Mundu osoan zabaldu dutelako Beethoven. Eta ez dute zabaldu arabiar musikari hori mundu zabalean, edo txinatar musikari hori mundu zabalean, behe musikarekin. Zabaldu dena da Europa. Eta gure kultura akademikoa, klasikoa, mundu zabalean zabaldu da, eta haiek ikasi dute, gure hizkera hori ere. Baina, besteetan ikusten da, Japonian sortu zuten musika horiek, musika pentatonikoa, guzti hori guretzat ez da hain erraixa lertzeko.
Horregatik, beti unibertsala izatea, bai, baina askotan ez dugu ezagutzen, ez ditugu ulertzen beste hizkuntza musikal horiek. Bukatze aldera, Juan Mari, bada esaldi borobil polit bat, Jorge Oteizak esaten zuena, tradizioak eta abangoardiak elkar besarkatzen dutela. Eta zure filosofian edo zure lanketa horretan, poesia batetik ateratako esaldia badirudi ere, zuk adibide objektiboekin oso modu garbian azaltzen duzu horren esanahia. Bai, bueno, Oteizak gainera aipatuta nik esan beharko nuke, saritua izan nintzela garai hartan, argia taldean, dantza taldean aitzek ginela eta nola Jorge gurekin, Jorge eta Itziar biak etortzen ziren autobusean gurekin emanaldietara, eta zenbatetan inguratu zen gure entsaioetara ere, Jorge bea. Eta zorionez, harren bitartez ikasi genuen, gure herri musika eta gure herri kultura eta baloratzeko edo beste modu interesgarria. Eta musika tradizionala ez da musika zaharra, ez? Gaurko musika da, bizirik iritsi da gaur arte, gure herri musikan jakin behar dugu jakin behar dugu nola hartu. Hartu behar duzu maitasun guztiarekin, errespeto guztiarekin, baina bizirik mantendu nahi balin baduzu zurea eman behar diozu. Zurea, hau da, zuk eman behar diozu gaurkoa. Eta gauza berriak egiteko bidea jarraitu behar duzu, hor daukazu bide hori, ez? Egia da, momentu hartan, adibidez, Oteizaren inguruan ez doka mairu mugimendua. Bestean artean, Nueva Escuela Vasca de Arte hortan, talde bat, ez doka mairu, bestea argia dantza taldea, eta ez doka mairu nola elkartzen ziren alde batetik kantu zaharrenak eta estilo zaharrenak eta beste alde batetik hor Jose Anton Artze eta Jesus Artze direla edo Laboa edo nolako freskura tradizionala zen hori bizi-bizirik hartu eta nola jarraitu zuten naturala gauza berriak egiten, baina estilo hortan. Adibidez, nik orduan hasi nintzen herri musika ere gauza berria zela eta ikusten, Oteizak esandako hortatik abiatuta, eta bai ikusten orduan garai hartakoa zen bere eskutik enteratu ginen Bela Bartok ere hor zeola, eta niretzat Bela Bartok da 20. mendeko europear konpositore kontemporaneo abanguardiakoa. Bai. Baina eske gero zorionez ere lortu izan dut bere etxean egotea, bere instituto Bela Bartok hartan Budapesten, eta han gordetzen dituzte Bela Bartok eta bere taldeak, bere ekipo horrek, Hungarian eta inguruan bildutako 30.000 kantu zahar. Zahar hori kakotxen artean. Berriak kantatu zirenean. Eta nola eta konpositore abanguardiakoa eta jatorrizko nundik arropila nuntzeukan. Herri kantutegian. Handik, erritmo berezi horiek, konplexu horiek, harmonia horiek, neurri horiek, marrazki melodiko zia guzti horiek, hortik hartzen zituen. Eta gero, zorionez ere tokatu zitzaidan niri, hola, eusko ikaskuntzak gainera tarten da hola, eskaini zidaten, Aita Jorge Arriazu laguntzea, Aita Donostiaren kantutegia prestatzen. Eta horri ikusi non nola, Aita Donostia lan hortan 2000 doinu bilduta zeuzkala, eta beste alde batetik,
ikusten dugu, 20. mendeko euskal konpositore abanguardiako bat Aita Donostia dela. Gogoratzen dut besteak beste, nola konposizioak egiterakoan nola erabili izan zuen Ondas Martenot. Ziote da Ondas Martenot. Gero Bruselasko museoan ikusi nun, tresna hori zertzen Ondas Martenot, Aita Donostiak erabili zuena bere konposizio abanguardiako konposizio horietarako. Beraz, ikusten dugu nola besarkatzen direla, elkartzen direla tradizioa eta abanguardiako mugimendua. Hori da.